Ikusiko duzue, nire amonaren errezeta honekin ze tarta goxua prestatuko dugun. Errezeta! Baina, Prinko, errezeta ondo irakurri behar da pausuak ondo egiteko. Ekarri niri. Zue, ze dotore gauden horrela jantzita. Argazki bat aterako dut nire kamerarekin. Jarri guapo, Jarri guapo. Asunno. Ia, asunno. Kilo bat irin. Gesturatu pixkat. Litro bat esne. Kore. Pixkanaka, oso da. Dozena bat arrautza. Ara, lagundu zuek ere bai txikitzen. Zendo? Bai? Nahikoa. Nastuko dugu pixka bat. Oso, txokolate pixka bat. Pikin bat. Txoi pixka. Ez, Brinko, tartan. Pixka gaire, pixka. Oso, da. Eta perrejila pixka bat. Xerto, tarta bat da. Nola botako diozu tarta bati perrejila? Jope, arginanok perrejila botatzen dio denari. Aizu, Xerto, ustazu arginano pakian, nire amona Celestinaren errezeta badata. Ta gainea, Xerto, hau ez da perrejila, hau beste landare bat da. Ustazu. Eta perrejila. Oita. Baina, orain, limoi pixka bat. Jogurra. Hola, dena, Eta kanela. Hautsan. Orain, ondo nahastu behar dugu. Daz, lagundu mesedez. Txitxitela, bihar dela bazko. Txitxitela, bihar dela bazko. Ez izin germoko, arrautzeta kosko. Nik azalak, agorako. Txitxitela, bihar dela. Eta orain, ontzi batean sartu. Eta... Labera. Oso. Nagoen. Ara? Ze zartu pulitxa. Itxura ederra du, pixka bat probatuko dut. Prinko, egon geldik tratoneko zozorik iritsi behar duta. Guatzen lehen bai, lehen. Ekarri tarta, nik eramango dut.